Gaurko bi filmak lehenengoa Astrain Riu, Jaume Claret Muxartena, Zabaltegi sailean, eta bigarrena La extraña mirada del flamenco, Diego Céspedesena, Horizontes Latinos sailean. Astrain Riuk kontatzen digu Didaken istorioa. Didak 15-16 urteko mutil gazte bat da, bere familiarekin ari da Danubiotikan bizikletaz bidaiatzen. Eta kontatuko dugu pixkat bere bizi duen momentu arraroa, badago haurtzaroa eta heldutasunaren arteko momentu horretan, ari da saiatzen bere nortasuna bilatzen, sexualki ere bere askatasuna bilatzen ari da, eta kontatzen dugu pixkat nola horrek talka egiten duen bere familiarekin, baina oso era poetikoan kontatzen dugu, orduan sartzen dizkigu zuzendariak irudi batzuk ez dakizkigula oso ondo errealitatea edo fantasia den, ipuina den, bere imaginazioan dagoen, eta azkenan eratzen du oso kontakizun goxoa, mutil batek bizi duen une zail batena, eta nolabait uzten dio bere burua bilatzeko tartea ematen dio mutikoari. La extraña mirada del flamenco, Txilen dago kokatua, 80. hamarkadan, eta kontatzen dugu taberna batean bizi diren transemakume komunitate baten istorioa. Lidia aurraren ikuspegitikan ikusiko dugu istorio guztia, eta bada kondaira bat herrian esaten duena taberna horretan bizi diren gizonek beste gizon bati begiratzean gaixotu egiten dituela. Eta nolabait Lidiak bizituko du gaixotasun horren prozesu desberdinak, eta oso interesgarria da nola bizitzen duten beraiek izpatasuna, nola eratzen duten komunitate bat, bada etxe bat azkenan doluan bizi dena etengabe, baina baita ere erresistentzia gune bilakatzen da etxe hori. Eta oso ederra kontakizuna.